Liburu honen helburua da jasotzea azkenengo 15 urteetan Mikerren irakasleen prestakuntzan izan dugun ibilbidea eta izan dugun esperientzia. Esperientzia horretan joan gara eraikitzen prestakuntzarako eredu bat, ezta? Prestakuntza gogoetatsua deitu duguna, eta prestakuntza gogoetatsu horren helburua da irakasleen profil profesionala garatzeko, irakasleen kontzientzian eragitea, ezta? Beraiek, beraien praktikarekiko, beraien lanarekiko, gero eta konstienteago eta beraien garapenaren protagonista izan daitezen sustatzea izan da gure helburua. Irakasle gogoetatsuaren prestakuntzari dagokionez, saiatu gea eta erdigunetza hartu du pixka bat hizkuntzen ikaskuntza irakaskuntzak. Eta alderdi horri bereziki ikusmoldea, zein ikusmolde dan aldeztu nahi duguna zehaztu dugu, eta ikusmolde horretan 3 giltzarri nagusi azpimarratu ditugu. Horietako bat da, hizkuntzen trataera integratuarekin lotuta da ona, hau da, ikastetxeko hizkuntzak modu bateratu batean nola landu. Horrekin batera, hizkuntzen trataera integrala etorriko litzake, hau da, jakintza arloak hizkuntzarekin batera nola goazen lantzen eta sistematizatzen. Eta azkenik, eta guztietan oinarri dena, da gela barruko elkarrekintza didaktikoa. Azken batean, ikasleen eta pentsamendu komun hori modu bateratuan eraikitzeko bidea eskaintzen digulako. Irakasle gogoetatsua landu dugun honetan, pentsatu dugu ezin geniola izkin egin hezkuntza berrikuntzaren uholdeari. Azken finean, hezkuntza berrikuntza gertatuko bada, irakasleak bere praktikak aldatu behar ditu. Eta pentsatzen dugu liburuan agertzen direla hainbat gako eta hainbat tresna irakasleak bere jardunaz kontzientzia har dezan eta azken buruan berrikuntzaren uholdeari jarraituz bere praktikak berbegiratzeko eta eraldatzeko bidean jarri ditzan.